Ongi etorri txorien esasoi honean saiora arratsaldeon zigor. Berdin, Jaione. Bueno, gaurko protagonista nagusiena errezetaz aparte txorieneren ahaide den txiloe saioaren promoa izango dugu. Norako bidaia zigor? Ba, arrai horren herrirako bidaia. Islandiara? Islandiara joaz. Jaione, mesedez. Munduan zein edia famatu bakaiagoa egiten. Islandiarrak. Eta? Euskaldunak. Eta? Bizkaitarrak. Eta? Portugesak. Berreta 5.000. Oso ondo. Portugalera joango gara, bai. Portugalen izan gara txiloekin. Eta posten naiz, errezeta hau aukeratu izanazu. Singularren. Mesedez. Izan gara, Alberto eta biok. Gara, Alberto eta... Hemen, Alberto dago, hemen da Inigo. Baina hemen gurekin Alberto dago. Biata horreko duna... Smile... Eiten duena, hori. Osan. Bueno, beraien eskutik izango da, esan bezala, Portugalko bidairako, esan dezakegu nondinorako guztiak. Baina nire esku gelditzen da, bakaioakin egin behar den errezeta hau. Eta kasu hontan, enpanadia batzu prestatuko ditut, bakaioz eta gambaz betetako enpanadiak. Eta bitxikeria bezala hemen behintzat, enpanadian orea egiten ikasiko du. Oso erresa da, osagai gutxi behar die, eta, bueno, etxen hori zuretzako da. Alberto keria, kesin kasurik, bakit, zurea. Bale, ni nerera, hemen, esaten dena olata edo obleak, enpanadian olata horiek iteko hemen dauzkegu 500 gramo irin, arrautza bat irabiatuta gero botako dioguna, 150 mililitro ur, eta hainbeste ere oliba olioa. Nahi baduzue, kilore olioa jarri diezaiokezue, bueno, zaporez eta pixka geiste aldea, baina, bueno, onura ugari ditu. Honek eta guk aukeratu du olibarena, 150, bai? 150. Hori alde batetik, esandako ore hori jeko edo latak iteko. Beste alde batetik, betegarria, pipermorroa, pikilloa ez, morroa da kasu honetan, ontziratutakoa, eta hau gozatuko du hemen zerekin. Azukre pixkatekin gure kasun, integral aukeratu deu, oliba olio gozo bat, eta gatza. Eta gero beste alde batetik, bakaioa, ze solomoa, ze... Freskoa ekarrizu, ez, Jaione? Xerra, bai, kasu hontan, freskoa da, egie da urte sasoi osoan edo izaten dela, baina hau bereziki eskrei da, gutxi gora bera, oraingoa. Orduan, hemen honi gehitzeko, esangoet, tipule, baratxurie, gamba batzu, perresile, eta hemen honako piperrauts bitatik, 50-50. Eta pikantea. Oida, eta ikusiko duzu zein izango den prozedura. Lehenik eta behin hasiko naiz betegarri egiten, bai, eta gero ikusiko duzu nola den oreana. Hortarako hemen zartagie, berotzen olioa gehitu eta tipule gehituko jot, eta baita baratxuri ere. Bota. Duda bat, zerati dauzkazu bi olor. Ni oso altu geratzen zait ja ol bategaz, hor. Bueno, lehenengo eta behin piper hauek, azala zehose badaukie, eta gero azik ere baditue, horiek hemen kenduko ditut. Eta gero beste erabiltzeko. Bai, kendukoet eta azken finean... Txiki geratzea zaio zukaldia, ni hemen ibiltzen asolan labana ezin esaidala heltzen da. Gure etxeko sukaldetan azken finen ol bat izateko ohitura dauke, baina jatetxetan ol ugari daude eta bakoitza bere kolorea dauke, gaina bat barazkintzako, beste arraientzako eta bestea haragintzako. Hau ez da kasu eta kasu hontan ere trapu pasa beharren eta pizkate goize gauza horiek saieste aldera bida. Txik-txak. Praktikotasuna. Oso, ondo esaten niko, pentsatu, eta igual oletak zapaltzeko igual ibiliko du, holan prensa moduan, ero... Kalzoa, ez, hortarako erabiliko nitu, nonako azulejoa, baina... Azulejoa, ez da plana, hartako nahi bazu erabili, oparik... Zuretzako karri dut, Bueno, bomboi batzu ekarri nizio, baina kasualidadia, batek sorpresa zeukan da... Baina ekarri nizun, horatu nintzen. Bueno, Portugalen egon gara, eta, Portugalgo edozi inguru dena ez. Center of Portugal. Portugal erdialdean, eskualdea horrela deitzen da. Eta, guk egin duna da, egaldia lehengo Lisboaraino joan ginen, gero kotxean Jose Manuel itzauten izan genuen, gure lagunak, ida moduan, oindala 3 urte Portugalan izan genuenan bera behan egon zan, eta berak kotxean hartu, bere furgonetan hartu, eta ja bidaia zigen duen. Bidaia pixat izan da, itxasotik barren aldera, eta noski, tartean lasterketa bat,
janari pila bat, nik uste kiloak hartu genituelan, nik ez dakit, ze gero 300 kilometro bilin nintzen korrika alde batea eta bestea, baina nik uste dut gure kamara jaunak eta zuzendariak hartu zuten. Baina hori ordue bezala izango, han ordu bete gutxigo ez da izaten? Ez, igual, baina gero etortzean bat gehiago. Ez, kiloa esan egazkinean kendu. Gaina abisatu zuten azafatak, karga gehiagizkoa zegoela, ez dakit norbaitek abertze norre jantzuen, baina lepo jandugu, lepo, eta oso ondo, nik, bitu, askotan lagunen izaten dena, beti bidaiatzen dugunean, aukera hartzen dugu, Europa aldera, baina Europara goraldera botatzeko, Frantziara, Alemaniara, Italiara, Suediara, eronetan alakoa. Eta Portugal bertan daukagu, bikain jaten da, hizkuntza aldetik oso ondo, erderaz jakinezkero moldatzen da, eta gastronomia ikusgarria. Oso ona. Hori dantzan. Bai. Bueno, lehenengo herria, Penixe. Oso polita Penixe. Surfa gustatzen zaizuenok, ero surf mundua ezagutzen duzuentzako, Penixe munduko referentetako bada, izen oso ezaguna. Eta, berez lehen irlatxo bat zan, irlatxo hori, baina gertatu zana da, urten poderioz da, izeak elurratek hartzeaz, indaolako peninsulatxo bat moduan, eta hor bitxia da, badagola peninsula holan, herria erdian dagoela, eta hemen daukazula itxasoa, eta hemen itxasoa. Eta eskubiko aldean olatu daudenean, eskerrean ez daude. Eta eskerrean daudenean, eskubiko aldean badaude. Orduan, han surfeikera juten dena, beti alde batean ero bestean aukera izaten du, ze haizeak zehun nundi jotzen duen alde batean ero bestean sortzen dira, baina kontua beti egoten dela. Eta ikusten zen, jende pila bat autokarabanak, eta hola jendea Europarrak eta asko surf taulak gainean zituztenak, eta han hasi genduen gure herria, bere olako antzinako fuerte badauka, herritik ikusten dena, han badaukate bereien nola da, Bairro do Bizkonde, Bizkondeko auzoa, eta hau da, bertako arrantzaleen da auzoa, eta itxasoarekin bat dagoen herri bat, bazeukan nolako begiratoki bat, non esaten zuten, emakumeak egoten ziren, beraien zenarren zai, esperoan, arrantzan guten zienean, eta horren izena dauka, ez da, izena portuguesan zen, baina han faroen toki olako arrisko amildegi handi bat, eta itxasoa bizi, nahiko bizi, zuen nolan gogo handirik bota ematen uretan sartzeko taula gabe. Eta polita, oso polita hori. Bai, Penixe esan ez dut agoatunez, hau markinarrak asmatutako herriote da. Ziba? Penixe, Penixe, arrantzalek. Penixe, gu Peni esango genduna, Penixe hainbeste ez. Penixen jatetxe oso gomendagarria, bidaiko onenetako bat, Tasca do Joel. Egia da aukeran, zerbitzaria oso jatorra, baina aukeran arraia gure gustorako, eta hor euskaldunok bagara, pixkat nik uste dut gutxi egin da, oso puntua jaten dugu arraia. Eta hemendik kanpora joan izan ganenean, arraia oso ondo egiten dute, ez? Eta erreboioa prestatu ziguten, txingarretan, eta erra guztoz eta oso ona, baina aukeran gehiegi egin da. Gehiegi, gustorako ez da pixkat lehorraldera botata. Baina, hasi ziren, arekin joan ziren guarnizio guztiak ateatzen, ez dakiz zer, gero bestea dela, jaten hasi orduko beteta. Eta, ez dakiz zemak pikatu genduen lehenago, eta bidaia hasi genduen egia esan, goizeko bostetan jaikita, hegazkina hartzeko gozetuta joan ginen. Hangoako hemengoak? Hemengo bostetan, iritsi ginen, hango 9:30. Eta, grabatu, gure zuzendari jaunak emak izan da, eltzez atoki batera, eta ez da, hotelera eta deskantzatu ordu erditxo bat, eta gero hasiko grabatzen ez. Zuzenean, grabatzen, eta gozetuta jun ginen, baina handi gata ginen, lepo. Eta oso ondo janda, benetan gomendagarria jatetxe hori. Gomendagarri, benetan. Eta hor alde hortan, eukin dugu, Jose Manuel, gure gida, zerbait gustatzen bazaio, bere herria, eta inguruak eta zautze ditu, baina gastronomi inguruan oso aditua da, ondo jatea gustatzen zaio, eta gehiago da, oin, baduka bezero bat, Kostarrikakoa, eta Euskal Herria ezautzeko asmoa dauka, eta hor bidalu baskatu zigun bera bai, pixka bat,
ze herri gomendatuko genizkioke, eta ze toki, eta paseukan prestatu pentsatuta, gaztelu atxeta zentzuta zeukan, gero, bilazen genien horti basatoz, bakio, etorri zaitez, parakiko duz. Gaztelu atxeti basatoz, mundakara joan zaitez, Gernikati pasa, gero Lekeitio alde hortara, gero Donosti nahi eta nahi ez ezautu behar duzu, Getaria bebai. Leitzare bai. Esan genion, Biasteri juteko, Biasteri irabe merezi du, Errioxara juteko asmoa zeukaten, eta hain faltazei zerrenda bat behar du jatetxeekin baita. Zazean jatetxea eta esan nion, jatetxeak oso ondo. Euskal Herrian jatetxe oso ona daukau. Zenbat daukazue diruan gastatzeko jatetxeetan, lasai. Nere bezerua diru asko dauka, da egunean, menu pertsonako, 75, 150 bitartean, esan da. Horrekin zerbait ingo du. Txorien ere bezan genio entortzeko, Jaina? Orduan... Baina zer da, Jose Manuel o Ze Manuel? Manuel ditzen genion. Eta egunen baten, jun behar baduzu egiten Doneiakue bidea, Portugalgo aldea, Ero Fatimako ibilbidea egin behar baduzu, bera, pandemia garaian hartu, eta, buruan nordezeukan ideia bat, han inguruko baserri bat hartu, eta ostatu bat montatzea, erromesez ibiltzen ziren eta. Jakiteko erromesek zer behar zuten, berak hartu, ez da izen bat egunetan inzuen, erromes bidaia guzti hori inzuen. Eta horrela, itzegin jendearekin, ezagutu ze eskaintza dagoen, eta ze behar dauden. Eta erakutsi zigun erosi duen baserri olako etxe erraldoi bat, eta bere proiektua saldu zion, da oso polita, hori bai, 2026 baina leheno, ez dut uste hori bukatuko duenik, lau horma besterik etzen. Hortik azten da, teiatutik ez bada hasi gaitzerdi. Eta esatez duen, aurten lehorte handia onda, inguru hortan, da ur gutxi, eta horrek, oin pixka teiatua eta plastiko batzuekin da estalita zeukan, baina hori esatez zuen, euraldiak hola mantentzen zen, euria azten bazan, da zeo moduen pareta guztiak ero erortzeko arreskoa zeukan, da lehen bailen lanian azten zen horrek. Bueno. Errezeta. Bai, errezeta, Portugalgo kontukin ilustratuta egi esan lanak aurreratzen joan. Ez ikusi bezala pipermorroari azala gelditzen zaiona hori kenduta, aziak ere bai, olio txorrota da hor berotzen, eta jarraian gehituko dizkiogu honako tiratxo hauek. Hori zegozoa, edozekin. Arratza fregitu batekin, xerra batekin, arraiakin. Barrura. Edozerekin. Ta hauan ditu, txak! Libre eta garbi. Serio, benetan lehen aurreneko gauza esan du, agian oletak egiteko igual teknika berezin batero nahi dugu erakutzi olan zapaldu eta eitxio ez da izan da. Hau ez da txarra ere. Eta beste truko bat etxe guztitakoa da, sardeska daukeztu eta koiar hartu barren, venga, azukre pixkat. Hau normalen izaten da azukrea hainbeste gatza. Bai? Piperrakin, tomate saltzarekin eta azido bat diren oitan, azukrea. Baina ni naiz gehiago azukrea botatzen diona gatza baino, beraz, ikusiko duzen bezala, ez dijoa, esanten dena 50-50 edo portzentai berean. Hau, su ertainan jarriko du, behatzi baten, eta listo. Oso, ondo. Banoa bakaioakin. Momentu baten, bakaioari azalak endu behar diot. Azal da guzti ez dut izan denik. Bai, badauke gutxi, baino badauke beraz hau hor dago. Eta gero hemen kozinatuko duzu txikituta? Hori da. Eta hau izango da barru betea. Eta hor gozo-gozo daun bitarten, hori haingoet. Oso, ondo. Beraz, hau alde batetik. Bale. Hau hemen, hola, goxo-goxo, eta hemen, hor azaltzen hasi baino lehen. Bai, sartu lagana. Txoina, hori da. Eta normalean bestela gaur egun arrandegitan beti galdetu iten dute. Ere bai, olako ontziratutakoa ere erosi daiteke edo bada merkatun. Beraz, beti azal puntxe bat hartu, sartu labana, beraino iritsi gabe, eta zigzag. Zigzagean, raka. Bera bakarri baten da. Listo, huxe da. Oain zatitxukoet. Ze, xolomo puska. Gezki izaten omen deu xolomo arraien. Xerra omen da. Ala diote batzuek. Hortarako ere idatzi izan digute, eta xerra omen da. Beti ikasten da zerbait. Ikesi izen hau. Obidos. Oso herri polita.
Egia esan, bidaia honetan, erdiarora hainbat sartu irten inditugu, eta esautu ditugu, historia handia daukaten herriak, eta horietako bat da, Obidos, eta horri Ibo Soares izan gendun, gira moduan, eta, bau da, eta gaina horrela daukate, herri guztia daukate, txukun jarrita, dana esitutako herri bada, dana olako esi erraldoi batekin, gaina aukera dago, ezi gainetik, esan behar nizuen, umekin da juteko, baina ikusten zen gurasoak, bere seme alabekin esiaren ibilbide bat dago, herri guztiari ematen dion buelta bat, eta esien gainetik zoaz. 8-10 metroko alturan. Paretan aldea hortan, horma dago, esiekin da botatzeko, baina barrukaldera ez dago ezer. Ez dago esirik altze zaituena, eta metro terdiko zabalera ukingo do, baina ikusten ziren familiak umekin gurasoa zijoazten hola. Hola, denbora guztin, eta gurasoak azten ziren hilea moreno zeukatela, eta bukatzen zuten ibilbidea txuri-txuri, danak hilek urdinduta erabat, hartzen zituzten disgustokin ibilbide guztia egin da gero, eta tartean, haineko gure kamarabe niko larri juntzan, ze alturakin da ez da gustura ibiltzen, eta beti eskomako aldetik holan pega egin juntzan, Beitu inize polita da, bai, oso polita. Jarri gara batzen, kontuz? Eta listo. Baina oso polita, gaina, herriak badauka hainbat jaialdi ditu urtean zehar, txokolateanak, badaukate beste bat baita ere literaturarekin, ez? Eta hor daukate, holako liburutegi berezi bat, non saltzen duten bertako produktuak, ekologikoak, eta liburuak, aukeren baita. Bai, eta die liburua bigarren eskukoak eta horrela, eta gero beste erdia ez, eren bat izango zen, bertako produktuen azoka bat, tartean fruta, zenguru guzti hori, dana fruta, horre zagarra daukate eta udarea, bertako udarea tipikoa, eta zagarra jaione txikia, eta bako zen batean kiloa, da sentimo. Bai, bueno. Bai, prezioz oso ondo hori, ez beti bada, sukaldario badaukagu oitxura merkatutara eta juteko, eta dendetan, eta kontrolatzen badu zerbait eta ez da, normalean jakien prezioak eta jakiten ditugu, normalean zenbat izatea. Eta honetzen hor behiratzen da, egia da, barazkiak eta fruta eta verdura eta merke, prezio honean eta kalidade oso honekoak. Eta zagarrak, harrituta gatu nintzen txikia, baina zaporetsuak, Eta bertako udarea zein da? Bertako udarean izena, pera roxa. Roxa deitzen da, oso ona. Eta naiz eta gu izan garen, sasoi hauetan izan garen, oraindik zeukaten aurtengo udarea, Baina esate dizut, inguru guztia... Aurtengoa 2022. Aurreko udan, 2008 bateko udan jasotakoa, uda bukaeran, baina ikusten ziren nola pixkat, ez da izu, azala nola azten zaien nolan simurtzen da hori, baina ikusten ziren, ekologikoan bekusi genituen, ez ziela honek... Eta probatu enuen baita, eta udarea oso goxua, eta eskualde horretakoa da dena. Zagarrak eta udarak, eta prezioan, ni harrituta gatu nintzen, ze prezio. Baina, Obidos, gomendagarria, herri hori bizitatzea. Errezeta, Maiz Corona? Iturrieta, eskerrik asko hitza emateagatik. Ez exigitu indi dute, kanpotik. Ze gauza, pingani, jo hemen doka Hemen tipula, esan genezake potxatuta edo sueztituta bertan. Bakaio erantzi diogu eta gambak ere bai. Gatza erantziko diogu ere, kontutan izan da bakaio hau freskoa dela, beraz. Gehituko diogu eta, jarraian, orearekin hasiko naiz. Bi buelta eman. Minututxo bat utziko jotoni, eta minutu baten ostean erantziko dizkiot olako piperrautxoiek. Hemen aukeran, nahi baduzue dena gozoa bota, gozoa, eta nahi baldin baduzue pikante puntu txiki bat erantzi, badakizue neurrin, bada espada. Jo sustoik ez izateko. Sustoa jaionen nik hartu nuen, sustoan. Txatik izana. Unginan kaldaz da raina. Zuk azufre ura usain duzu ez jaion, Nik azufrea ez dut usain dut antzeko zezer. Ura, baina ura horren arrautza uste hori usain duzu. Aztu.
zuri horko usaia fuerte iruditu bazaizu, Caldas da Rainan dagoelako balneario bat, aurreneko izan zela munduan zeinek uztartu zituen ur termalen eta medikuntzaren biak batu zituen toki batean, eta zeukaten olako bainera bat, piztina handi bat, usaia ez, atza. Nik gainean, gut Durangaldean bauzkago olako itxurriak eta bueno, nik ur hori edan izan dut, eta bueno, usaia dauka, ez zinego, atea iriki ziguten den zanean, ai ama, inpernuko atea. Eta zer, ara berak etxe, eta Alberto, keba, oitu egiten za, oitu, atza, eta gaina jendeak ordainu egiten du hor bainatziar. Erotuta daude erromatarra hauek. Erromatarrak? Hori obelizik esaten zuen. Esa era bada. Eta egin nungo jendeak jutan da horra. Garrantzitsua. Olatak. Honako empanada edo empanadillaren orea itxeko sekretua. Ikusten duzuen bezala, osagai gutxi, eta nahiko ongi gelditzen da. Hau da, gurina ez diogu erantziko. Gurina erantziko bagenio eta pausatzeko eman bartzaion denbora hori ozkailuan emango bagenio gogortu ingo litzateke. Baina olioarekin egingo deunez, ez zaigu erabat gogortuko. Nahiko molda erraxa geratuko zaigu. Beraz, esan bezala, olioa gehituko diogu eta pausaketa emango diogu. Hemen, irina, jarraian, igual arraultzekin hasiko naiz, eskue pixka garbitu. Eta bertara dana. Irabiatuta pixkat. Obe. Bai. Olakoetan horretan beti hobeto da hartu, eta tortilla bat ingo benuke moduan txiki apurtu, eta barneatu. Eta gero hor erdian, ura, olioa, eta ikusiko duzu dena biltzea besterik ez dela izango. Behin bildutakoan bola forma eman, eta pausaketa emango diogu 21 minututakoa. Eta horren ondoren, ikusiko duzu, baino... Gainako irina eta arrautza, hau margotzeko eta gero luzatzeko, ez? Hori da. Oain garrantzitsuak, 4-5 osagai hauek bakarrik. Ura, barrura. Eta eskua zikintzea, ero. Hori da. Ontzik aiga zikintzen, egie da, Ontzik aigeala zikintzen gaur. Bai, baina, merezi du, ez? Emaitzak bai. Bai edo, bai. Caldas da Rainan... balneategi horretaz aparte, ezaguna dira bertan Bordallo Piñeiro zeramikak. Bordallo Piñeiro da, tipo famatu batan Portugalen izan zen, eta hau neko alez, zirikatzailea zen, eta artista honek egiten zituen zeramikakin personaiak. Personaia, baina erraldoiak, herrian daude, ibilbide bat 20 piku personaia, daudenak, eta dena daukate gainera Portugalgo gizartearekin bere zer ikusia, eta dena dien nahiko tipo zirikatzailea, eta baina herriaren arazoetan eta horretan sartze gustatzen zitzaiona, ez? Eta herriarekin bate egoten zana, eta ibilbide guzti hori, herrian bere fabrika bat zeukan, zeramikak eta ikia zituzten, baina ibilbide hori oso polita da, 22 zeramika erraldoiero daude. Pena da, daudela zeramika hauek olako kristalesko kutxa batzuetan babestuta sartuta, eta ikusteko, politxe izango zen ezer gabe, baina antza, lehen jartzen eta apurtu itez zituztela jendiak, azkenean zeramikaskoa dira, petza zueta mainako sukaldaria, eta hartzen da sukaldari bat, laban batekin ez da izar, eta da, tamaina, haundikoak, katu bat olako erraldoia ez da izar, eta danak zeramika zeindakoak, ez? Eta bakoitzaren historia nundi norakoa, eta, herria bizitatzeko beste modu polit bat da, gainera, mapa bat ematen dizutan turismo bulegoan, eta zeramika guzti horiek bilatzen joan zara herritik, eta ikusten, da nundik norakoak hori, zuten, ero irakurtzen. Polita, gustatu zitzaidan hori. Beste azufrian usaia baino gehiago. Eta azoka. Bertako azoka bebai urteko egun guztietan egiten dutela, barazki azoka batan dagoelako plaza bat, oso koloretsua, dira zerutik ikusita oso politia egiten du, ze dira olako toldo koloretako toldo ezberdinak, eta urte guztian zehar barazkiak, frutak eta dana eskualdeko kontuk izate ikustena, eta hori ikusteko aukera izan genuen, eta hor gauza gutxi gehiago, egia esan, Alberto, prestatu zigunean plangintza, inbar gendun gauza guztietako, ez digu denbora eman kontan ikusteko. Baina bai izketako? Bai izketako? Bueno, bai.
Sekretu txiki bat edo kontu txiki bat. Egi esan hemen zue batetik 19 dauket, baina zertxo bat joko diot ez dut nahi ura ateratzea. Bale? Ordan abiltzea. Bai, hori da. Zenta mantxo bat doa ura ateratzen zaio eta ez zaigu komenu. Zergatik gero olata gehiegi bustiko digulako. Eta pena dau gehiegi lehortzea ere. Jakinda gero gaina aula bera dijoala. Kasa antero da joan altzara. Kasa antero, jatetxe bat, eta bere jangela berezi badaukatzik aldean, dana ardo kajagaz eta ardo botillakin eta dana inguratuta daukazuna, eta han desiatzen egon goza, pixkat makai haua ero gazi puntuarekin ekartzen baizute, zehaina aukera daukazu, botella bakoitzak idatzi dauka bere presioa, eta hori nahi dut, beste hori nahi dut, ero hango hori. Eta, bueno, bada jatetxe tipiko bat, han pikoteo eta hola nahitean dana, eta oso ondo eman zidutena baita jaten. Beste aukera da, jai honek. Eskerrik asko. Eta ondo janda gero, zer egin behar da? Siesta. Baita ere, eta siesta eta gero, jandakoa. Eta nun errealda, munduko olatu handienetako bat dagoen tokian. Nazare. Nazare zuek, euskal surfistak bertara junda daude, 30 metroko olatu daukaten. 30 metro, kalkulo bat ingen duen, zema, 3 pisutako etxe bat izango da, 30 metro, gutxi gora bera, holako bat, ez? Ero geixo. Pentsa, gehiago, ez? No, ekipoa, bai. Argazkia ikustea besterik ez dago, eta han surflariak joan ginenean txikia zeuden. Bereiz, ez gaur 10 metroko olatu besterik ez daude. Baina, ostiradeako monda zeuden, haundiak eta ezin izan ginen bertan egon, baina, bertakoak argazki bat dagoan, eta hor lehengo hau famatu izan 2011 urtean, Garrett McNamara surflari famatu estatu batuarra konbidatu zuten bertako surflariek, ze bertako surflari bazekiten olatu hori oso ona zala, baina tipo hau konbidatu zuten, eta bera, 29 metroko olatua surfeatu zuen, eta hortik aurrera ja munduko surflari guztiak bertara juten dira, surf egitera, eta hau zeintzen badute txorien etorriko dira, hau daztatzera. Zein den? Pixkatu hemen, asaltzeko. Zein diaten? Ze bota dion? Botazioat, perrexia, botazizkioat onako piperrautxak, eta oain zua itzaliko zioat, eta atxedenean utziko iat. Ados? Egonen. 2 segundu. Templau. Gure barru betea dagoeneko oztuta dau. Eta honako moztu, ez dakit ikusi duzuen, eta esan duten, baina orea bizatitan indet. Bai, errezago luzatzeko, arrabolakin ingo deu. Bat jadanik luzatuta daukegu, beteta daukegu, eta labean daukegu, ikustazuen gero emaitza. Eta baina honekin noa. Baina aurretik galdera bat. Bota galdera. Portugalen izan da, bertako lako abesti esanguratsuak eta entzun da etorriko zinen, ez? Bertako tipikoetan tipikoena, ez? Ez. Makatxiz. Zein? Fadorik entzun gabe etorri zinen? Aurreko bidaia fadoan inguruan ibili ginen, Koimbran eta hango historia guztiak, eta egiazak zuzenean aukera izan gendun fadoa entzuteko, eta gozatu handia hartu gendun. Baina bengoan, ez dugu entzut. Katxiporreta. Hemen... Bidai gastronomiko izan da. Guztiz eta erabat. Eta kulturala, baina musika gabe bengoan. Ikusiko duzuen bezala, orea luzatzeko beharrezkoa, esangoet mai gaina irineztatzea. Bestela, labeko paperarekin egin dezakezu. Baina, guk labeko papera kasu honetan, olako laukitan edo moztu indu, gehien bat, olata bakoitza bata bestearen gainean jarri eta ez itxasteko. Beraz, hau oain, niri, luzatzea besterik etzait gelditzen. Eta niri, nazaretaz bukatzeko, nazarekin, nazarek, olatua dauke ikusteko, gero, nazare esango zen, betiko herria, egongo zen atzekaldean, gero herri berria ondartza onduan behian, eta gero polita oso ikusgarria da el sitio deitzen dana, ez? Olatura joateko non tokia, non Nazareko Ama Birginean olako ermita txiki badao, eta handik ikustia dana, angoitik ikusgarria da. Gero dago baita, museoa olatu handiena, non munduan olatu hori surfeatu duten surflarien taulak dauden bertan,
tartean Hasimuniainena, eta beraien pixkat historia eta kontatzen dutena, eta gero baita neoprenoa, nolako neoprenoa berezia dirango trajiak, dauzkate gero akoltxatuta, ematen dute olako rugby, futbol amerikanoko olako jokalariena pixkat, ez da neoprenoa eta koltsoiak eta, egia da, guk ikusi genduen olatu hori nun apurtzen den, eta ez litzaidaki gustatuko, horren azpian bukatzea, horren beste milaka litro zure gainean, eta aina azpian, harri artean egotea. Jo, barkatu moztea baino, norbaitki entzun duzu, flariren bati olako egoera baten biderketak iten aitzen dela. Hasimuniainen berak esan zuen, hor zuk lortu behar duzuna, hor burua, urduri jartzen ba, eta ja 2 minutu ero ingo ituzula, urrazpian bueltaka. Orduan, bere teknika zala batzuk, bakoitza bere aukera, eta bera zan hori, matematika ariketak egitea urrazpian zegoela. Hori, landu egiten dute, noski, baiten dute arnasketa, apneak eta horrela entrenamenduak hainbat minutu urrazpean egiteko, baina burua lasa egiteko matematika egiten. Hani hor, bat gehi bi lau esango nuke. Bat gehi bi lau. Bai, hor nagoela, Javier, ezu pentsan, olatu horren azpian bueltaka eta matematika burua matematiketan pentsatzeko modua. Ni horrego nintzen, ez da egin, bexamela iteko, litroko behar ditu 40 gramo gurin, 40 gramo irin, esne gaina, artista batzuk, ez dakit, benetan eta hori. Eta gero, gastronomiarekin lotuta, oso polita, hondartzan daude arrantzalen emazteak, arrai lehorra, tipikoa da bertakoa, arrai lehorra saltzen. Tartean, olarroa. Zagen duen, hau olarro sopaiteko una izango da. Eta buenoan, makaiaua, sardinak eta ezberdinak lehortzen dituztean jende aurrean, ero salga izaten. Ezken duen, eskatu batzeko izan nintzen, baina, egia esan, gero afaria geneukan, bataian, una eta gorda initzen. Oleta. Bueno, olata. Olata. Ez dakit. Bueno, ikusten duzuen bezala, hemen daukazue empanadian orea esango dugu, eta listo. Jarraian, betetzeko. Alde batetik, piper morroa. Iskin batean jarriko du, bai? Segidan, bakaioa, bere gamba eta guzti. Hone gero itxin behar du, beraz, eskuzabalak izan, baina... Hori da. Txikitxo jarriko dut. Eta hemen beti esaten du, Jaione, betegarria bakoitza nahi duena, Bai, baina, bakaioana, beti galuzeana edo atunana oikoena, ez? Tipikoa. Bueno, baina azken aldine ikusten die espinakak edo ziazerbak, hauntz gaztakin, hori ere beste, eta intxaurrekin. Erra. Ikusiko duzuen bezala, behin beteta da honen, arrautzakin pixkat margotu, eta, helburua zein den, erreteiu guzti hau, betetzea, eta ahalik eta gehien ateatzea. Hemen zuloak iten dituzunen berreskuratu dezakezu. Eta kontutan izan, olako bixafla ditula, beraz, bidozena ateako zaizkigu. Errex. Utzi guzti hau betetzen, eta esan bezala labeko ateratzen, beraz, It's the magic. Yeah. Itxikot. Listoka, listo. Guain itxoinin behar da. Itxoinin behar da, ze honek oztu inbardo gainekoan. Ez dakit, portu ez nola esaten da, baina honek iten do infu. Ezin da zeitu gan. Ez, pixkat itxoin behar da. Komeni. Komeni. Bueno, itxoiten duen bitartean hau jarriko martxan gero? Eta hori da, favorez. Hau izan zen, azkenengo egunean, lasterketa ondoren, junginen Penela herrira. Penela oso politia gaztelua ikusgarria. Eta handago Sesnando jatetxea. Eta inigok, zuen broma horrekin, Sesnando jatetxera, seguten da, baskaltzera, Sesnando. Bueno, ezin bat, zontak ere. Zen botza naiz, ez eta harrapatzen. Sesnando, zertan zaude Sesnando jatetxean? Sesnando. Aznar! Bale. Hoi txistei bat da. Txarra da. Zesaten dio Ana Botellak gaueko behatzitan senarrai. Jose Mari, Aznar! Hori, horti da? Bale. Bai, Sesnando. Bueno, Sesnando jatetxean han inguruan daukate gazta bat oso goxua egiten dutena, behi gazta eta euntz gazta, ez? Euntz gazta nazita. Eta beraiek pikoteo moduan jatetxe hortan atatzen dute, egiten dutena da, irekitzen dute
gazta ez dauka inongo misterik. Labea piztuta daukagun hontan, irikitzen dute gazta, gero koiera baten laguntzarekin hartu. Usaitxo. Bizie, bai ez da amuntze gaztan baten moduko esageratu. Gero, ataratzen dute haragia, eskuekin mamurtu, eta nazten dute estiarekin. Bertako estia izan behar du, Hau, ateratzen dute holan, eta ero estia, eta labean sartzen dute. Eta egiten dena da, gazta urtu egiten da dana, eta kombinazio estiarekin eta gaztarekin orogi pusketa batekin jateko, eta bitxia eta hori, sarrerako moduan, atatzen dute. Ona. Gustatu zitzaigun. Eta, bueno, lasterketa batetik rekuperatzeko, nik uste da ezin hobe. Bai, galdutako kiloak berreskuratzeko bat, ipat. Baten bakendu nuen, Eta harritzeko izan zena, ibilbidea normalean hauek atzetik ibiltzen dira Alberto eta toki askotan ikusi nituen, nahiko kirola zuen, gure zuzendari jaunak eta ibili izan batera eta bestera. Hori da, zure aurre iritzek eta gutxiesten, Bai. Baina, egi esan, lasterketen genduna da, Konimbrilla Terras de Siko deitzen da, Trail Konimbrilla Terras de Siko, eta, 60 kilometro, zauden, 6 distantzia ezberdin, nahi bozu urrengo batean joan, daukazu 111 mila dauzkana, 111 mila diela 180 eta piku kilometro, gero 111 kilometro, 60 kilometrokoa guk egin duna, gero beste bat 30koa, beste bat 16koa, eta beste bat 7koa. Denen gustua. Eta, azkenean, gora beratzua, nire gustokoa, eta, hortxe, eta 15 bukatu nuen, da zaharretan, bakizuen ja bakarriak, hor kompetentzen dugu, zaharretan bigarreneo sartu nintzen da, pusik. Eta ero, nik esan, esti pixka botako dira. Estia botazian, baina lepo hartu, eta estia bota gainetik, eta hau labera doa, labea topera daukagu. Gurea 260 zentigrado hartzik jo, oin topera jarri dut. Eta bertan, zenba denbora, ez da, guk 5 minutu ero izan gendun. Bertan sukaldaria, da nagusia, emakumea, prestatu zion zizan, haumia, antzumea labean erreta, eta hau izan zen, erretzen zen bitartean, esan zioten, berezitasun moduan hau dauku. Erreza egiteko, eta guk, txorien ere ekarri dizuguna zuentzako. Eta, han inguruan, Konimbrian oso famatua dira bertako astarnak erromatar garaikoak, eta opari moduan gero ematen ziguten, eta, dorsala ibilbidea, ikuste besteak esan zen oso gora beratxo. Gora bera. Holan, hau guk zuk pentsat, zuk dorsala holan da daukazu. Jakiteko, ez behitu, jatik ze nuzoa zen, hau da perfila, alderantziz dago jarrita. Hau da lehenengo tontorra, behera, 15 kilometro, 20 kilometro. Holan alderantziz dago. Hoi mukizapi batenin eta hor txaukezu mapa. Listo. Hemen, emaitza. Ikusten duzu. Baina da, ez da txarra jaione. A ber, mukizapi atera eta esan, nun noa, eta buelta eman eta ze data da segunda gaur. Listo? Estiak ikutu da. Naidek eraintzak. Muito bueno. Jaion, zer, info? Bai? Infuño. Oso goxua, benetan. Utzi daigun labekoa pixka gorritzen, eta bitu, guztitzeko girik ez, baina honekin olan, txas. Arra. Benetan. Hau beraiek zeuzkaten plater perezi batzuk, eta platerean bertan sartzen zuten labera, eta ero platera beste baten azpian jartzen zuten. Guk hemen dijan barko dugu, gero. Baina, ezer baino lehen, eskerra Sergi hori, Portugal herrialdeko eskualdeko lagun haundiari, eta gero, esti hau eman ziguna. Baranda do Casal jatetxekoei, hor badao San Simao izeneko herri txiki bat, ezinela sekula galdeko. Kale bakarra da. Kale bat berantza, lau biztanle, hori bai, oso politia ikusteko,
eta horrelako errezeta bat dastatzeko. Lau biztanle. Lau biztanle. Hori bai, aste bukaretan tope egoten da. Eta leku bakarra gure kamara Inigo etzana galdu. Zu juten ganen honekin grabatzera eta bakizuna gaten dira. Kamara alde batera eta bestera da. Inigo herri guztietan galdu egiten da. Herri honetan izan zen bakarra etzana galdu. Arzigor, eta hozetakoa, jarri olako bat. Jarri behar dut, honi joneri eskatuko horre txakurran olako bat, olako pi, nundi da bila jakiteko, ez du karrera egiten gure inogin. Esan dago, eskerrik asko Portugalgo lagun guztiei, eskerrik asko zuei, eta bihar, hogetzi, hemen izango da, betiko ezela ez, jaina. Espero du baietz. Ondo izan.